Urte berezia izango da urtengoa, eragutzeko eskubideak gauzatzeko aukera berriak izan daitezkelako. Erabakitzeko eskubidea posible egingo duen ziklo berri bat zabaltzeko aukerak ditugulako. Baina urte berezia ez ezik, 2000 eta urte erabakigarria izatea nahi dugu. Eta aukera horiek egi bi ur daitezen lan egingo dugu. Aukerak ez bai dira etortzen aukerak sortu egiten dira. 2018ko ekainean bost urte beteko ditu gure eskudagok. Bost urteotan herritarrak herri honi egin diogun ekarpena ezin da ez zenbakiz eta ez ehunekotan neurtu. Erakutsi dugu erabakitzeko eskubidea epe luzera begira bizikidetzarako tresna ezinbestekoa dela guretzat eta gure ondorengoentzat nahi dugun etorkizuna eraikitzeko orubea eratzen ari gara. Eta etorkizun hori erabaki al izateko bidea jorratzen segituko dugu. Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa libre eta demok demokratikoki normaltasunez erabakiko dugun ziklo berri bat ireki nahi dugu. Eta 2008a jarri dugu jomugan esparru ezberdinetan, gizarte mailan, erakundetan, zein nazioartean egiten ari diren urrats guztiek bat egin dezaketelako. Erabakitzeko eskubidearen aldeko ekaitz perfektua osatu dadin, osagai guztiak daudelako. Testoinguru horretan eraginez, herritarrok gure ekarpena, gure eskua, gure esku dagoen guztia egingo dugu. Guri dagozkigun pausoak irmoki, sendo, arduraz, elkarrekin emanez, erabakira iristeko. Argi duguna da, ez dagoela errigisa erabakitzerik, adosteko jarrera eta kultura alduntzailerik gabe. Ezinbesteko oinarri hori sendotu nahi dugu datozein hilabeteetan. Gure etorkizun politikoaren eztabaidan herritarron parte hartzea bideratzeko tresna eraginkorrak gizarteratuz, herritarron ituna martxan jartzeragoaz, datorren astean aibiatuko den maien guru zikloarekin. Aurrerantzean, han eta hemen egingo ditugun saio parte hartzeietan, 2008 erabakitzeko arrazoi, bildu jaso nahi ditugu ekainaren amarrean erakundei helarazteko. Eta ekainetik aurrera, erabakitzeko eskubidearen aldeko Euskal Herriko eragien herri ituna sustatuko dugu. Donostia, Bilbo eta Gasteiz batuko dituen gizakatea aurkeztu dugu gaur. Berreunda bat koma behatzi kilometro. Eun mila lagun baino gehiago eskuz esku tarteko arrazoiz betetako zapiak direla. Bost urtean egin ikasi Eta lortu dugun guztiaren emaitza izango da ekainaren amarra. Eta herritarron erabakitzeko arrazoiak erakundetara bideratuko ditugu. Aurten, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan ikusi ditugu baldintzak eta testu ingurua dimentsionetako mobilizazio bat egiteko. Baina ez dezaguna aztu, gure eskudagoren erronka Euskal Herriko zazpi hiriburuak batu eta lotzea dela. Eta espero dugu horretarako aukera izatea gainerako lurraldetan ere etorkizun hurbilean. Gure esku dago Euskal Herri osoan eragiteko jaio zen eta horretan jarraituko dugu baita Nafarroa garaian, Be Nafarroan, Lapurdin eta Zuberoan ere. Sintonia hau zabalduz eta lurralde denetan erabakitzeko eskubidea gauzatu dadin baldintzak sortuz. Tokian tokiko herritarren borondatea errealitatea eta erritmoak errespetatuz. Baina beti eskua zabalik eta elkarlenerako prest. Herri herritarron ituna eta inoiz ezagutu gabeko mobilizaziorik handienak izakatea. Hiru lan hildoek norabide berean bat egingo dute aurtengo urtea amaitzean. Euskal Herritarro gure etorkizuna erabakitzeko aukera izango dugun ziklo berriari bide emanez. Aurtengo bidaia honetan aktiboki parte hartzera dei egiten dugu. Gure herrikidei arrazoiz eskatu nahi diegu parte hart dezaten eskura ditugun helburuak lortzeko erronka berri honetan. Milaka arrazoi ditugu elkarri eskua emateko. Ezin dugu aukera historiko hau galdu, ezin dugu geldirik geratu. Gure garaia da, herritarrona determinazio osoz goaz aurrera, herri libre bat izateko burujabe izan behar dugulako. Eman dieza jogun eskua etorkizunari, demokraziari, erabakiari, jende zorion txua izan nahi dugulako herri libre batean. Gure esku dagoen guztia egitera goaz. Ardezagun bidea, gure esku dagoeta. Bejon dezuela.